Lehenengo portada eta kartela, jai batzorde kantolatuzun urtero bezala lehiaketa, eta urtengoa Lara Zabal Tolosarrak irabazi zuen. Eta gero jaiak hasiko ditugu esan bezala ostiralean, 22, izango da ostirala eta larunbata, 22 eta 23, eta gero urrungo astean, 28 San Miguel bezpera ostegun hasiko gea, eta 28, 29, 30, eta igandia urriak bat hor bukatuko du. Aurten ostiralen hasiko die festak, eta esantegun bezala, eta txupinazoa botako duna da Hirurako babestibileko taldea. Izugarrizko lana egiten dute, musutruk, ez du ezer kobratzen, behar ditugunen beti hor daude prest laguntzeko, eta nolabait herritar guztien izenean iruditu zaigu eskerrak emateko modu bat dela. Eraso sexista baten aurrean nola jokatu jakiteko atera ditugu tabernatan eta txornatan jartzeko informazio horri bat atera dugu, eta hortxe jarriko dugu. Bai, etxe banatu dienen programan barrenen sartu ditugu, pixkat jakiteko nola jokatu behar den. Eta, gogoratu nahi dut, Hiruran ere ez beti ez eskoa dela. Aurreneko hitzak esan nahi dutena da eskerrak eman nahi dizkiotela udalari eta jai batzordeari gukin gogoratzeatik. Hore bada festai hasiera ematea, eta hor ikusten da gure lanak garrantzia duela, ezta?